Liburu honen protagonista Mikel, barazki jalea bere gurasoak barazki jaleak direlako. Orduan berak ezin du haragirik jan, baina aitite baserritarra da eta arratsalde batean eskaintzen dio txorizo puska bat, Mikelek hartzen du eta nahasten da bere sufrikarioa eta zenbait eztabaida gurasoekin ez dira jartzen ados. Eta azpimarratu nahi nuen ondo jatearen garrantzia, ez da batik bat hori aurrak baldin bagara. Minutu bat bi? Metaforak. Hemen ipuilantan metafora desente sartut, metafora grafiko desente. Pixkat horrekin joku egin dut ez, jolasak, testua sugeritzen zizkin metafora grafikoak, zatik gertaera batzuk ziren eguneroko gertaerak, baina pixkat imaginazioa emanez inditutalako metafora visual batzuk ez, hor gertatzen ziren gauzekin. Eta kolorikin ere kolorikin ere jolas batzuk, gorriakin, torlegiakin, gorrila aragila, berdia barazkila, berdura, horrekin ere jolas egin dut.